Abian dira Gernika-Lumoko udal futbol zelaia barritzeko lanak. Udalak 430,92,89 euro erabiliko ditu Urbietako ipar zelaia modernizatzeko eta bedar ekologikoa jartzeko. Gernika-Lumoko udalak aste honetan jarri dauzen martxan Urbietako kirolgunean dagoen ipar zelaia. Udal futbol zelaia modernizatzeko lanak dira hauek. Oizmendi telebistan Udaletik herrira programan ikusi zenuten bezala jarduketaren aurrekontua 430,92,89 eurokoa da eta jokalekua eta bere azpiegiturak eraldatuko dituela azaldu dabe Gernika-Lumoko udaletik. Azken belaunaldiko soropil artifizial barri bategaz eta sarbideak itxiturak eta urestaketak hobetuko dituela aipatu dabe, proiektuak 6.552 metro karratuko azalerari eragiten deutsola esan dabe, eta FIFAk 8 urtean behin futbol zelai homologauen soladura berritzeko eskakizunari erantzuten deutso honek. Estalgi barriak, polietilenosko zuntz konbinauak dauzka, oinarri elastiko aurre fabrikatu baten gainean daude, eta horren osogarri harto biodegradagarrizko silize eta pikortadun betegarria dagoela azaldu dabe Gernika-Lumoko udaletik. Udal instalazioetan, oindino ohikoa ez dan material ekologikoen aldeko apostuak iraunkortasuna indartu gura dauela esan dabe, prestazio teknikoak sakrifikatu barik. Jose Maria Gorroño alkateak esan du hobekuntza horrek praktika segurua eta modernoa bermatzeaz gain, gure kirolarien iraunkortasunarekin eta ondo izatearekin duten konpromisoa behislatzen dabiela. Makinak lanean ari dira, asfaltozko aglomeraduaren oinarria konpontzen eta sarbideak egokitzen. Aurre ikusitako esku hartzen artean, urestatze sistemaren ordez, irismen luzeko aspertsoreak dauzkan perimetro mekanismo bat jartzen ari dira. Mekanismo horrek modu eraginkorragoan beteko dauz soropil berriaren behar hidrikoak eta jokalarientzako arriskuak murriztuko dauzela azaldu dabe Gernika-Lumoko udaletik. Udalak espero dau ipar zelaiaren barritzeak tokiko taldeen eta arrobiaren baldintzak hobetzeaz gan, esparrua eskualdeko erreferente bihurtzea.